Gogoratu dezagun nola aztertzen den histeresiaren zirkuitua. Operazionala, konparadore bezala eta histeresiarekin nola aztertzen den. Eskatzen digute ebazpena egitea, VO, VI, funtzio transferentzia ateratzea, eta ematen dizkigute erresistenziaren balio batzuk, R1 boska, R2 hamarka, eta azetasun tensioa 12 voltio baldin badira, pues irudikatu beharko dugu hemen, VI sarrerako seinale honentzat, irterako seinalea. Vale, orduan, venga, hasi gaitezen. Lehen da biziko gozagin behar duena da, hau, gora igo. Hemen daukagu, orduen, konparadorea histeresiarekin. Begira, hemen, konparadorea histeresi gabe, hau ez baginduke izango. Eta hemen lurra izango bagindu. Konparadorea egongo zen konparatzen VI 0 voltioekin. Honen funtzio transferentzia izango zen, hauxe, VI 0 baino txikiago baldin bada, orduen V plus muturra handiagoa da, eta irteera izango zen altua. Hau da, grafika hauxe izango zen. Egin ezagun txukuna, adibidez, horrelaxe, beste bat, eta horrelaxe, ondo ez, demagun hemen daukagula VI, histeresi gabe, eta irterako tensioa VO, eta esan dugu, VI baldin bada, hau baino txikiagoa, hau da hemen, 0 baino txikiagoa baldin bada, hau altuago da, irtera altua orduen. Hemen izango genuke, V-SAT. V-SAT positiboa irtera, konparadoreak bi egoera izan behar dituelako. Berriz, VI pasatzen baldin bada 0tik, altuago baldin bada, orduen muturrago altuago izan behar da, goratzen zuenek egiten duena da, amplifikatu pila bat, tensio diferentzia hau. Orduen, hau altuago baldin bada, altuago baldin bada, negatiboa izan behar da, minus infinito bezala, irudikatu behar dugula, minus V-SAT bezala. Minus V-SAT. Hau izango zen, konparadorearen funtzio transferentzia, VO, VI grafika, histeresirik ez baldin badaukagu. Baina, eskatzen digute orain, histeresiarekin, ezagatu behar ditutu, eta egoera aldatu egiten da. Operazionalak jarraitzen du, konparatzen sarrerako bi tensioak. Eta bi egonkor bat bezala funtzionatu behar du. Bere irteerak izan behar dira, edo V-SAT, edo minus V-SAT. Ez gara aritu behar tarteko tensioekin, bi egonkor bat bezala. Orduen, konparadorez bezala baldin badago, hemen izan behar dugu V-SAT, minus V-SAT, eta hemen tensio zatitzaile badaukagu. Maila altua baldin bada, hemen izan behar dugu 0 eta V-SAT arteko tensio balio bat. Eta baldin bada minus V-SAT, pues minus V-SAT eta 0 arteko tensio bat izan behar dugu. Baina, hemen bi maila dugunez, hemen ere konparazio bi maila ezberdinak izan behar ditugu. Orduen, venga, hasi gaitezen honen analisia egiten. Zer egingo, hau utziko dut edo ezabatu behar dut, igual, bai, VO, horrelaxe, hau esek jarraitu guztuten, hemen txegin behar dut. Hasi gaitezen aztertzen VI oso bajuentzat. VI oso bajua, minus 1 voltio. Eta esan dugu, konparazio tartea izan behar dela, minus V-SAT eta V-SAT arteko balio bat, zeren hau ez dakik nola dagoen, gauza da, hau oso bajua baldin bada, hau baino bajuago izan behar da. Hau ez dakik gurendik ze balio duen, baina hau baino bajuago izan behar da, orduen hau altuago da, irtera altua izan behar dugu. Osa, VI oso bajuentzat, irtera altua. Hau xe dagoera, V-SAT izan behar dugu hemen. V-SAT, bale? Analizia horrela egin da, orduen ere jakin behar dugu balio honen, puntu honen balioa, konparadorea konparatzen dagoen balio hau, eta hau baldin bada V-SAT, hau xe izan behar da, V-SAT, tensio zatitzaile baten balioa, V-SAT, bider, azpiko resistentzia, R1, zati, R1, gehi, R2. Hau da, balio positibo bat, 0 eta V-SAT artekoa. Bi resistentziak berdinak baldin badira, pues hau izango zen, V-SAT zati bi, gauza da, balio positibo bat. VI oso negatiboa baldin badira, irteera da altua, eta irteera altu horrek eragiten du konparazio maila izatea, hauxe, hemen, balio positiboa, demagun hau dela. Bi resistentziak berdinak izango balira, hau izango zen, V-SAT zati bi. Eta honi, ez dakite teorian hori ditu digun, LI, LH, berdina, ez da xola. Gauza, VI bajuentzat, konparadorea dago konparatzen maila honekin. Orduen, hasten baldin baga VI haunditzen, hasi berga haunditzen, konparadorea azta aldatu berbere egoera, maila hontatik pasatu arte, hemendik pasatu arte, VI haunditu behar dugu, ia nola ateratzen den, zuzena, nahiko zakarra, beti bezala, eta pasatzen duenean maila hontatik, orduen aldatu behar da konparadorearen irterako egoera, hau altuago izan behar da, hau baino, orduen pasatu behar da, minus V-SATera, eta aldaketa egin behar du. Pasatu garelako hortik,
ze zakarra, baina jarraitu ezagun. Orduan bideo jarraitu dugu, hemen txegeuden, konparazio maila hau zen, eta horti pasatzen garenean, aldatzen dugu maila. Gauza da, orain, irteerako balioa minus ubesat dagoenean, hauxe, balio hau ere aldatu da. Orain konparadorea egon behar da, hau da, hemen gaudenean, konparadorea egon behar da konparatzen, hau baldin bada minus ubesat, balio honekin dela orain minus ubesat, bider R bat, zati R bat, gehi R bi, hau da, balio negatibo bat, 0 eta minus ubesat artekoa. Demagun, hemen dagoela. Modulua edo, balorea absolutua berdina izan behar da, baina balio honekin negatiboa. Orduen, VO irteeraren aldaketarekin ere aldatzen zaigu konparazio mailarekin. Orduen, ailegatu gea, VI altuetara. Onutza, ez dakit, 30 voltio. Horrein, hasi berga jeisten, VI jeisten, eta konparadorea ikustazu, horrein ez dago konparatzen maila honekin. Dago konparatzen honekin, zeren maila hau dago honekin lotuta, eta hemen gaude, irtera balio hau dauka, eta orduan VI jarretzen badegu jeisten, ez da igualdatu berbere maila, hemendik pasatu arte. Maila berri hontatik pasatu arte, hemen gigatoz. Eta arutza jeisten badegu, pues bide hau jarraitu dugu orain. Eta hemen sortzen da histerizi bat, baldin bagaude VI gotzen edo jeisten, konparaketa maila ezberdina da. Hau izango zen VI transferentzia. Balio hauen, puntu hauen balioa ikusi duzue, V-sat, bider R bat, zati R bat gehi R bi, minus V-sat, bider R bat, zati R bat gehi R bi. Hau izango da, eskatzen dutena. Nahiko izango zen ikusi dut. Bai, oraintxe aztertu dezagun hau, hementxe, begira, hemen suposatu dezagun, seinale hau, hemetik datorrela. Eta hemen esan digute, R bat, hau dela, 5K, jarri dezagun hau, 5K, eta hau dela 10K. Eta V-sat direla, ikusi dezagun, uste dutela 12, bale. Eta hau, 12 edo minus 12. Orduen, hemen, egin behar digun, lehen da biztiko gauza, da, hauxe, aztertu horretik, kalkulatu behar ditugu, bi konparazio mailak. Horiek izan behar dira informazio garrantzitsuena. Irteera, dagoenean maila altuan, 12 voltiotan, hau baldin bada 10 eta hau 5, osea, hemen izan behar dugu eren bat, hemen izan behar dugu 4 voltio. Hau izan behar da, 4 voltio gure problema honetan. Berriz, hau denean, minus 12, hemen izan behar dugu eren bat, eta hemen minus 4 voltio. Kalkulatzen badezu formula horrelaxe aterako zaizue. Orduan, egoera honetan, histerizia hau izango zen. Eta hau 12 voltio, eta hau minus 12 voltio. Problema honetan, histerizia hau izango zen. Orduan, zer gertatzen da, sarrerako seinalea VI, hause baldin bada. Zer gertatu behar da. Bale, hemen ere, gauzak egiten hasi horretik egin behar duguna da, bi maila hauek hemen marraztu. Bale, 4 eta minus 4, konparazio maila hauek hemen marraztu behar ditugu grafiko honetan, eta hortarako hause egin behar dut. Demagun 4, zuzen bat egin behar dut horrelaxe, eta gero, eramango dut. Demagun 4 hemen dagoela. Adibidez, 4 hemen. Eta minus 4 hemen dagoela. Horren, jarri ditut bi maila horiek. Horrein ez dut azertu zer egiten duen, baina ikusi dezagun. Bale, VI, gaude igotzen, VI, hemen VI, dabil igotzen, denboran. Eta igotzen denean ikusi dugu bidea hausi dela. Igotzen denean VI dago konparatzen 4rekin. Osea, igotzen denean, ez dago konparatzen minus 4rekin, dago konparatzen honekin. Bale, eta igotzen denean, VI igotzen dugunean, irterako tensioa da VCC, altua. 12 voltio. Beraz, igotzen gabiltzanean, aldatu horretik, irtera da 12. Gorria jarriko dut. Ez naizen erotzen. Da 12. Demagun hoxe dela 12, hemen, adibidez. 12. Nutzaino. Eta puntu honetan, pum, aldatu berretan zaigu minus 12. Demagun, hemen dagoela, minus 12. Hau 12, hau minus 12, eta ia marrazten duen zuzen hau, horrelaxe, jarraitzen dira ez? Naiz eta zakarri izan. Hemen aldatzen da. Orduan VI jarraitzen du igotzen, hemen txegongo ginen, eta orain hasten da jeisten. Hasten da jeisten, bideo egin behar dugu. Baina horren jeisterakoan ez dugu konparatzen maila honekin. Jeisterakoan hemen ez dugu konparatzen honekin, baizik eta azpikorekin, ziren irtera hau da, eta konparazio maila hau da, orain da minus 4. Beraz, jeisterakoan hau desagertzen da, eta hemen aldatzen da.
Beraz, jeisterakoan ez da aldaketarik izan behar onutzaile gatu arte. Eta hemen minus lauan aldatu behar zaigu berriz 12. Berriz hasten geha gora eta bidea hemen lauen aldatu behar geha. Onutzaino, lauan aldatzen da. Horrelaxe. Eta hemen izango genuke irteerako irudikapena. 12 minus 12 aldatzen lauan gora duanean eta minus laua bera duanean. Nik uste dut hau da eskatzen duten, ez da? Bauz, aurrera.